Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kolonkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Alpeetara joan nahi dut. Inoiz baino lasterrago pasatu da negua Heidirentzat. Egunero joan da eskolara, egunik utz egin gabe. Orain, udaberria dator eta mendiko etxolara itzultzeko prestatzen ari dira. Polita jaio zinen tokira itzuliko zara. Heidi, abiatuko gara? Itxaron pixka bat. Polita obeditu bestela hemen utziko zaitut. Heidi, mendira zoazte? Bai, urren arte. Ze, horren laster zoazte mendira? Datorren neguan itzuliko gara. Zaude pixka batean. Torinik neuk egin ditut bidean jateko dira, Heidi. Mila esker usain goza dute. Txintxoa izan. Bazoaz, bai baina itzuliko naiz. Jarraituko duzu eskolan. Bai, jakina. Ama, Heidi dator. Etxolara goaz berriro. Tori herrian eman dizkidate zuretzat. Gehiegi dira, zeuretzat eman dizkizute gorde itzazu. Hartu denak non da pello? Basora joan da egur pixka bat biltzera. Etorriko naizu ikustera. Ederki txiki, zatoz nahi duzunean. Polita, etzara gogoratzen, gura da zure etxea? Itzuli naiz! Polita! Polita! Ai, ze gertatu zaizu? Elurraren erruzer hori zara? Irristatu egin zara, ezta?
Itzuli naiz entzuten didazue? Sar naiteke? Bai, Juhu! Ai! Lan handia du gaur Heidik. Arduraz garbitu behar da etxola. Oheak jantzi, armairuak txukundu, ta dena antolatu eroso bizitzeko. Lanak jateko gogoa piztu dio, tapalorduan inoiz baino gehiago jandu. Zer duzu, Clara? Zergatik ez duzu pixka bat gehiago jaten? Ez dut nahi, ez dut gogorik. Favorez, Clara. Badakizu ze esan duen sendagileak. Jan egin behar duzu gogoa izan ala ez. Garrantzi handikoa da zure osasunarentzat. Jantzazu pixka bat, neska? Ez da ezer aldatu, ez larretan, ez mendian. Angoian dago oraindik burdinazko banderatxoa gailurrean. Gabiraiar ikusi dut, eta gailurretako jauna aurre txintxak eta lodia ederrak. Izugarri gustatzen zait belarretan oinu txiketzatea. Batzuetan iruditzen zait eizea kantoan ari dela, eta orduan zure amonak erakusten zizkiguna besti ez oroitzen naiz. Aurrera! Ez nazaude oraindik. Zer duzu, Clara? Ondo ezik zaude? Ez, baina ez dut logurarik. Clara, lotarako orduan lo egin beharra dago takillo. Saiatuko naiz. Gabon, Rottenmeier andereñoa. Eguzkia oso distiratsu dago. Loreak eta larreak eguzkiz gainezka daude. Etorriko bazina belarretan etzanda egongo zinateke egun osoan eta berehala sendatuko zinateke ziur nago. Lehenbailen etorri behar duzu, asko gustatuko zaizu izeien kantua, baita mendien kolorea ere sutan daudela diruditenean. Larreta koloreak ere gustatuko zaizkizu. Sebastian! bai. Ze behar duzu? Rottenmeier andereñoarekin hitz egin nahi dut, eraman nazazu harengana. Ederki, Clara andereñoa. Clara, hartu duzu nahiko eguzki? Rottenmeier andereñoa, aitari idatzi behar diozu oraintxe bertan. Zergatik horren besteko presa? Gauza bat agindu zidan eta ahaztu egin zaio. Agindua gogorarazi nahi diot, betetze gordua duta. Bai, nik ez dakite zertxo ere. Heidi ikustera eramango ninduela agindu zidan. Zer? Adelaida ikustera eramango zintuela? Ez zinezkoa da, ez zizun alakorik aginduko, ez du zentzurik. Nola joango zara ba Alpeetara, oso bidaia luzea da zuretzat. Berdin zait, aitatxok agindu zidan. Idatzi jozu joan nahi dudala esanez, berehala joan nahi dudala. Ezin dut sinetsi zer diozun. Nolatan aginduko zizun ba Seseman jaunak alako erokiriari. Agindu zidan ba. Hobe izango duzu bere itzuli arte itxaron. Rottenmeier andereñoa, zuk idazten ez baduzu neuk egingo dut. Zuk ez duzu ezer egin behar. Tira, une egokiagoan eztabaidatuko dugu. Siesta egiteko ordua da. Sebastian! Bai, andereño? Eramazu andereñoa bere gelara. Aitona, Klarak jasoko zuen honezkero nire gutuna, ezta? Beno, ziur asko, bai. Ulertuko te du nire idazkera. Hori ezin dizut ziurtatu. Ulertzen ez badu ezingo dit erantzun. Ulertuko du, Heidi, eta ziur asko erantzungo zizun honezkero. Arrazoi duzu, laster jasoko dut gutun luze bat. Aurrera. Zer duzu
zu, Clara, gaur ere jateko gogorik gabe, gaixorik zaude, ala? Ez, Ez? Eta zergatik ez duzu ezertxo ere jaten? ez dut jango Alpeetara joan arte. Zergatik zara horren buru gogorra? Zentzudunago izaten saiatu behartzen nuke. Tira, ez zaitez tuntuna izan, ez duzu ezertxo ere lortuko. Bosta xola zaitze gertatuko zaidan. Ez idazu horrela hitz egin, neskalotxagabeen antzera, zure aitak herrieta egingo lidake. Egingo aldizu ba? Idatzi jozu eta esaiozu Alpeetara joan nahi dudala lehen bailen. Egingo duzu bai ala ez? Esan dizut etzaizula bat ere komeni. Ederki. Orduan ez dut jango. Rottenmeier andereñoa, zoaz besterik nahi ez baduzu. Nola ausartzen zara niri horrela hitz egiten? Ederki, Sesema jaunari esango diot. Eta etortzen denean berarekin eztabaidatuko duzu. Benetan, egingo duzu andereño? Bai, Clara, agintzen dizut, baldintza batekin zerbait jan behar duzu. Oraintxe bertan, idatzi gaur gauean eta bidali gutuna berehala Rottenmeier andereñoa. Halaxe egingo dut. Sebastian, Sebastian, ekarri dazu afaria bizkor mesedez. Kaixo! Kaixo, pello! Ez dizu postaria gutunik eman? Ezpa, ez dita zer eman. Klarak ez zuen nire idazkera ulertuko. Hemen geldituko zara? Zurekin jango naiz. Zure bazkariaren bilanoa. Zer duzu? Kairi, gaixori zaude mina duzu? Ez, etxera noa. Zergatik? Klarari idatzi nahi diot, etxetik pasatzen zarenean emango dizut gutuna. Gutuna? Bai, eramango duzu? Itxaron, Heidi! Ez etorri nirekin! Hemen gelditu eta belarraskoian ni ezin nahi segun osoan zure ondoan egon, ez duzu ulertzen? Zoaz peliorekin joateko esan dizut entzun! Tira, zoaz peliorekin, korri! Bizkor, polita! Tuntun hutsa da, Clara, besterik ez du buruan. Clara, maitea, ondo egongo altzara. Oso kezkatuta nago, ez didazu idatzita. Clara! Azkenean etorri zara. Kaixo. Oso etxura ona duzu. Rottenmeier andereñoak idatzi dit oso kezkaturik etzenuela ezer janaita. Zer duzu, alabatxo? Ez errez, agindu zenidana ahaztu zenuela uste nuen. Heidi ikustera joan nahi dut. Ez zait agindutako ahaztu, baina lasai hitz egin behar dugu gai horretaz. Ez, nik Alpeetara joan nahi dut. Ez duzu lertzen oraingoz ezin zarela joan. Orduan, zertaz hitz egin behar dugu. Entzun, Claratxo, nik ere zu Heidiren gana joatea nahi nuke. Baina sendagilearen iritzia jakin behar dut aurrez, berak esan behar du bidaia hori egin dezakezun, ala ez? Eta sendagileak ez esaten badu. Orduan, ezingo zara joan. Aita, agindu egin zenidan.
Bai, badakit. Utzitazu klasen sendagilearekin hitz egiten, gero erabakiko dugu gehien komeni zaizuna. Zu konbentzi dezakezu, aitatxo. Zer da? Sendagilea iritsi da, jauna. Oraintxe bertan hitz egingo dut berarekin, alabatxo. Aitatxo! Zurekin hitz egin nahi dut, jaso zenuen mezua? Bai, Frankfurtetik irteteko amentzara. ez dut oraindik erabaki, oporretan joan nahi nuke bidaia txikiren bat egin. Behar dut, Klaraz hitz egin nahi didazu, ez da? Bai, neska suitzarra bisitatu nahi du kosta ala kosta, ez du besterik buruan. Heidi, bai, normala da. Alpetara eramango nuela agindu nion. Hori aginduta, Heidi joate harinago egingo zitzaiola pentsatu nuen. Ez dakipa ez zote nuen oker jokatu. Ez dut uste bidaia kalte egingo dionik, alderantziz. Zeuk erabaki behar duzu. Begi bistakoa da, Klara gero eta hobeto dagoela. Aldaketa batek on handia egingo lioke, nik uste. Orduan, baimena ematen duzu? Ez dakit, baliteke eragozpenen bat ere egotea. Ze eragozpen? Ezagutzen duzu Suitzar Alpetako alderdiura? Bidaia luzetan ekagarria da Klararentzat. Taraino joan ezkero aste batzuetan gelditu beharko du bertan, kaltegarria izango litzateke bestela beretzat. Kasu horretan, Heidiren aitonarekin hitz egin beharko dugu, ea konforme dagoen. Bai, baina tokiura Klararentzat benetan egokia den ere pentsatu behar dugu. Mendiko haize garbia ona izango du osasunarentzat, baina Heidik zioenez mendian goi-goian bizi dira. Toki haietan basauntzak eta gabiraiak bizi dira, ez dakit Klara ondo moldatuko denan bere aulki gurpildunarekin. Orduan ze erabakitzen duzu? Behar bada hobeto pentsatu behar genuke. Bai. Ea ba. Ze egingo dugu? Bai, badakit. Zer? Bidaia bat egin nahi zenukela esan didazu. Bai. Egizu ba, zoaz Alpetara denborari galdu gabe. Zer diozu? Hori da, bisitazazu tokiura eta egokia denala ez ikusi. Horrela ziur egongo gara zuzen jokatzen dugula. Ez da ideia ona? Zaude pixka batean. Entzun, Alpetara joaten bazara eta Klarak ez duela bidaia egin behar erabakitzen baduzu, onartu egingo du. Bai, baliteke, baina... Ez dago bainarik, etzenekien ora joan eta orain badakizu. Klarari esango diot. Zeman! Klara! Aita, sendagile jauna! Kaixo, Klara. Alpetara joan ote zaitezken aztertzen ibili gara. Klasen sendagile jauna joango da lehen biziara. Bai, jauna? Ez dut oraindik baietz esan. Klasen! Inguruak ezagutu eta komeni zaizula ikusten badu, Alpetara eramango zaitugu. Baina... Entzun, Klara, bidaia hori egiteko eskatu diot, benetan jakiteko tokiura egokia den ala ez zuretzat. Bai. Eta ez dudala joan behar esaten badu. Aita, ez zaita xola egokia den ala ez niretzat. Nik Heidi ikusi nahi dut. Bai, badakit alabatxo. Klara, badakit ze sentitzen duzun, Alpetara joango naiz eta gero erabakiko dugu. Bai, jauna. Berak ere zu joatean nahi du, baina bermatu beharra dago dena ondo joango dela. Horregatik egingo du bidaia luze hori, eta baimenik ematen ezpadizu, komeni ez zaizulako izango da. Ongi. Arrazoi duzu. Barkatu sendagile jauna. Esan Heidiri, asko gogoratzen naizela, beraz. Eta itzultzen zarenean, mendian zer ikusi duzun kontatu behar didazu. Horrela jakingo dut zertan dabiltzan Heidi, Aitona, Tapello, baita Lambro ere, eta Elurtxo eta gainerako hauntzak, nire lagunak dira denak eta... Zaude lasai. Denen berri ekarriko dizut. Nahi nuke... Opari batzuk eramatea Heidiri nire partetik, baita Pelloren amonari ere pozik egoteko, eta Aitonari ere bai. Ederki nahi duzuna eramango diet. Mil esker jauna. Klara. Zure
zain egongo naiz gauta egun. Oso zentzuduna zara, alaba. Aita! Eta oso ona. Ederki dena konponduta. Mil esker klasen. Ez horregatik. Esaio zurroten Meyer andereinoari zure opari ederrak prestatzeko. Bai, oraintxe idatziko diot Heidiri. Egunon, bidali zenuen nire gutuna, Pello! Bai, jakina! Pello oso zintzoa da. Ulertuko aldu idazkera. Zaude bazkariaren bilanma. Begira, Klararen gutuna. Egia da, mil esker, Pello. Pozik zaude. Heidi maitea, mil esker zure gutunagatik. Sendagilea Alpetara joango da zu ikustera eta toki hori niretzat egokia den ikustera. Sendagilea etorriko da, Aitona! Klararen sendagilea etorriko dago ikustera. Opari bat emango dizu nire partetik, beroki eder bat oso politan egoan bero-bero egoteko. Artilezko zapi eder bat Pelloren amonarentzat. Eta gainera pipa tabakoa Aitonaren-tzat. Zuretzat ere badaude opariak saltxitxak bidali dizkizu? Saltxitxak! Benetan! Frankfurteko saltxitxak! Oso gozoak! Ez eman ordea saltxitxak zuzenean Pellori. Zer? Pello pospozik jarriko litzateke eta denak batera jango lituzke, eman amonari edo amari. Bien artean arduratuko dira Pellori saltxitxak banan-banan emateaz. Hori txorakeria. Laster ikusiko zaituztet, goraintziak Aitonari. Zu ikusteko egunaren zainago ordura arte zure laguna Klara. Pozik zaude, Heidi? Oso pozik. Klara dator! Klara dator! Heidi pozak zoratzen dago. Klara laster etorriko da Alpeetara. Baina ez ote da eragozpenen bat sortuko. Elkartuko ote dira bi adiskideak. Klaraが来ることを心待ちにしていたハイジは、お医者様だけが山へ来たことを知り、がっかりしてしまいます。しかし、お医者様は、アルムの山がクララの病気にとって良いところかどうかを調べに来たのだとハイジに説明するのでした。それを聞いたハイジは、この素晴らしいアルムの山をよく見てもらい、必ずクララを連れてきてもらおうと案内して歩くのでしたが、次回はお医者様の約束、お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat.